Euskal Mendizale komunitatetik urtendako ekimena da etiketa berdea. Atzen urteetan, mendizaletasunak bizi izan dituen aldaketakaz kezkatuta. Mendimartxa asko lasterketa bihurtu dira, eta lasterketak masifikatu. Mendiak futbol estadioak lez bete diralarik. Euskal Herritarrok oso mendizaleak gara, eta ilusioz ikusten dugu ainguria dan kirola munduan zabalduten. Baina etiketa berdeako ekintzailek uste dabe, lehiakortasunaren mesedetan hainbat balore galdu direla bidean. Oneri bueltea emoteko, hausnarketa kolektibo sakon bat beharko dela uste dabe, Aritz Askorrobitiak, Gotxon Idirinek eta Jon Torrik. Etiketa berdea da konpromiso bat. Da autu beta hartzen dagoena lastreketak mendinganako beste ikuspegi beta egiteko. Eta gu definituten dugu elkar bizitzan berdintasunean eta jasangarritasunean oinarritutako manifestu betala, ez? Batu gara, bai korrikalariak, bai antolakuntzak eta bai gizarteak eta bai mendia maito dugun hainbat pertsona. Arratien dauz bi, bat ubidestroi eta bestea lemoatx train. Bain eskio bezartuko dugu, bai txakur lasterketak, bai mendi martxak, hor gaude lanean. Dekalogoa da gitzu gara bera adostugun gitxieneko hori lasterketa bat etiko ezin deiten, ez? Eta orduen lasterketa bateko sartzeako behako leuke dekalogoa betetea albait zehatzen. Egi da, badauz puntu batzukia aholkuet direnak, ez? Adibidez, sexuanistasunan ingurukoak eta gaur egun adibidez, hiru sailkapen da egotea gizonezko emakumezko ez binario eta ez da guztiz bidera garri gaur egun ondio, baina gure helburue bada ate batzu zabalik iztea. Eta bete beharrezko horren artean adibidez da, gultzako lasterketa etikoak izateko adibidez park natural batetik edo leku zaurgarri batetik 500 pertsona baino gehiago joatea ikusten dugu kalte handi dela. Kodetiko nahiko densoa da, oin puntuz puntu ezin izango genuke azaldu, baina gitxikora berako bete beharreko batzuk horri tire, bai. Egia esan gero eta gizarte modure be, gero eta individualistagoak ingara, gero eta kompetitiboak egoak ingara, eta hori islatu inde, atzenean lasterketa donan be. Orduen, lasterketa hori sortu zen beste helburu batzuka, sortu zen jasangarritasune danan ganetik. Zer pasetan da? Azkenean horrek gelditu direla bigarren leku beten, eta nire pentsakeraz, eta orduen konpetizio gutzean oinarrituten da. Orduen konpetizioak ez da etikan inguruen asko haituten. Amarra etiko asko gainditu indire. Gaitik, adibidez, oso espetakularra dalako adibidez lekandatik jenteak horrika egiten ikustea, ez? Baina hori adibidez itxinako biotopo abestu da. Eta konpetizioak ezin dutzetan ari itzalein. Guk horrika egiten hasi ginenean, Euskal Herria oso herrialde mendizale izin da, eta nik uste dut danak aukiogu zela balore batzuk berezkoak, intrinsikoak zirenak barneratute, ez? Oso modan paraude aukirola, ez? Orduan etorten da jentea, trialoiti bestetik, eta berez ez da txarra. Atzen baten nortzuk gara gu esateko norretorri behan edo ez. Bai ikusten dena da, balore batzuk, elkartasune, jasangarritasune, ez dakit, zelan da posible adibidez, oindala urte batzutako lasterketa baten tipo bazulo batera jauzita eta hurrengoak ez gelditzea. Hori pentsa zine da, nakoin kompetizio, egin dena da denporak, beste, ez dakiz. Hori ez, anekdota moduen, lasterketa garrantzitsu beta erratikoa ointzu izin de, eta herri mailan, eta kriston bomboa mondotzi eta zabalkunde auki dau, baina gero benetako zer da importantea, atzenean, mendie zaindutea eta zelean gehituten den ardura eukitea, eta batida batein eta kriston gelpilloa eta beste, eta orduen gustot lasterketak ardure eurek izan behar direla, ardure hartu behar direla mendien
zer eragin sortzen da horien bai. Ba, esperantzi ez da galtu bier, baina, bai, azkenien, hombre, antolakuntzan mailan egon bidaun bakotxak hartu bidau kontzientzia hori eta berak ikusi bidau zerrein, baina dana ez da patrozinadore handi bat ekartie, edo... Elik ez gauzak modu txiki baten eta ondo urten eta mundu guztize posik elitzu daitzen bai, ez daukozetan dana izen bider konpetitu eta denpora onak eta diruek eta horre gauzak. Ba, beretxe moduen zaindu dira. Edo beto. Edo beto. No, niri buelta emoteko erarik ez dakik usotan, ez? Ba, segurenik hau ez da geldituko, gizarte ez da aldatuko, baina adibidez hau sortu dan proiektu hauetik eta berde hau hori motel duteko behintzet balio daiela, ez? Eta hausnarketa bat, gogoeta bat sortuteko. Bueno, hau egoera larri da eta laster ondorioak atzera ezinek izango dire.